aurrian ezin dut lo hartu. Gaueko txandara nekez nahi zoitxu. Irratixan sintonizatuz gaur ere ez dut blusai horik topatu. Amorruz alperrik esatuz goizeko bostak nekatuta nabi. Horpegi xabeltza guztizik induri. Gaur gungo gara amaz da alaban hausizaz, beste unien garbitzen egon ginen etxera, eta ingo dugu ja garbiketa, baina garbita ona, eta lagako dugu etxie, poli-politxe. Heizu egan aske sentitzeko, bidaiatu izu zuzeu topatzeko, aurrera pausoz, atzera jogabe, zintzotasunez amaierar arte. Yeah. Izan nahi dut libre. Ilo gutxi egin dut izarak bustita, bakaldu ezin hau baigo zer falta. Etxe aurrian kriston izkan bila, gitarri hartuta banua lokalera. Uff, zik azotan hauen. Goizien, eta supuestamente bakarrik mindun inbi gendune biherra goizien. Esan duzku igual bai atzaldi igual zesu inbi dugula. Horrego esitxoreten ez dakigula inbiher dugune edo ez. Baina, bueno. Torria etxeko gizona eta esan duzte, bueno, jungo gara atzaldien biherra purba geixa aitxera eta esan duzte. Gaurko zin ikustu dut ja nahiko edala eta jarretuko biher. Eta uste dut erorta dagoela. Orduan ja, gaurkoz, amaitu dugu. Eta auk egu denbora atzadien, ba, eitzeko apurra kirola. Eta egin, ba, eitatzera noia. Heizu egan, aske sentitzeko, bidaiatu izu, zuzeu topatzeko. Aurrera pausoz, atzera jogabe, zintzotasunez, amaiera. Eta, horan, sorpresa moduen, Afal Austin esan duzku alabana guzik, nahi bera june Middleburyra, ben alboko herrira, dagoela musika, dagoela sozer, da horren, ba, oh, yes. Heizu egan, aske sentitzeko, bidaiatu izu, zuzeu topatzeko, aurrera pausoz, atzera jokabe, zintotasunez, amaiera. Yeah.